Autoskunde giroan sartu aurretik, ba, pentsatu genuen funtsezkoa zela gizartearen aurrean, eh, Gipuzkoar gizarte osoaren aurrean kontu ematea, eh, lau urte hauen, ba, bilbilbidearen inguruan. Luego básicamente hoy hemos venido a dar cuenta de la gestión de la Diputación Foral de Gipuzkoa eh, durante toda la legislatura y no solamente eso. Eh yo sí quisiera hacer un repaso de toda la andadura de estos cuatro años y de lo que ha significado en la transformación del territorio de Guipúzcoa en muchos aspectos. <coughs> Testo inguru bat emateagatik, ba, nik gogon daukat, bimila eh, eta zazpita, bimila eta amaika artean, egon ginen baita ere foru aldundian, eta han ere, ibilbide luzea genuen, baina bimila amaika urte iritsi zan, eta hautezkundea galdu ingen genituen. Eta hori izan zen kolpe bat, baina batak izan bezala bizitzan kolpeak dira baita ere aukera. Eta lau urtean oposizioan egoteak ikasgai asko ekarri zizkian niri ere personalki. Beraz, fruituak eman zituen baita ere oposizioan egoteak. Eta nik la urteaietan 2000 eta amaika eta 2000 eta artean jaso nuen leziorik importantena izan zen humiltasunarena. Nik uste det? arduradun politikoen helburua dala jendearekin egotea neurrendi batean, baina horretarako jarrera aldaketa funtsezkoa da eta arduradun politikoek ezinbestekoa dute gizartearekiko daukaten jarrera aldatzea. Gero sartuko naiz horretan, baina oposizioan egoteak emate dizu benetan sarbidea humildadez bizitzari ekiteko eta baita ere zure jarduraren politikoari ekiteko gizarte antolatuarekin harremana estutzeko eta elkarlanari bidea emateko. Eta ikasgai guzti horrekin iritsi ginen 2015 eta 2019 legealdira. Eta guk oso garbi genaukan Gipuzkoak izugarrezko egoera em, bueno, berezia zeukala garai hartan 2015ean ez bakarrik krisi politiko eta sozial ba genaukalako, Eta gogoan izango dugu nola gipuzkoa zegoen blokeatua eta enfrentatua, hainbat eta hainbat arlotan aurrera egin ezin da. Eta izugarrizko girona asia politiko eta sozialki, dena gogoatuko dugu nola genden garai hartan. Eta gero gainera, oraindik ere krisia gainditu ezin da. Datu bat aipatzeagatik, garai hartan, langabezia amabiko amabi mazazpian zegoen, eta 2008 eta 2018 artean, bimila enpresa itxiziren ziren Gipuzkoan. Gogoratu dezagun ekonomikoki eta sozialki ze bizi genuen oraindik ere 2015tean. Beraz jendea zegoen bildurtuta eta giro politikoa oso nahasia genuekan. Eta desafio horien aurrean guk esan genuen guk egin bar dago kudeaketa zintzoa e, eta egin bar dago kudeaketa rigurosoa alegia Ezin besteko azan, planifikazio egoki bat egitea, lehen ongi ez tartzea, eta horien ebaluazio bat baita ere egiteko modu aukitzea. Beraz, izan nahi genuen, eraginkorrak. Eta gizartearekin eukitako harremanaren eskutik, markatu genituen zenbait lehentasun. Eta martxan jarri genuen, Gipuzkoaren zako, eta 2008 kudeak eta estrategikolako plana. Eta egin genuen baita ere, emaitzetara bideratutako aurrekontu batekin. Alegia, guk uste genuen, importantea zala, planifikazio estrategiko hori lotzea aurrekontuekin. Beraz, kudeak eta aurreratuan, sakondu genuen baita ere. Adiraz le batzuk ezagere genitxuen, eta horrekin ebaluatzeko gauza izan gera, ba, legialdi osoko kudeak eta eta plan estrategiko horren ibilbidea. Nola nahi ere, plan estrategiko horrez zeuken misio bat, ikuspegi bat, guretzako bintze funtsiazkoa zelatazan. Gipuzkoa indartu sozialki, kohesioaren eskutik eta baita ere indartu ekonomikoki. Enpresen lehiakortasunak ematen digulako gure ongizateari baita ere ematen digulako izugarrizko oinarria. Hor izan gure misioa eta gure bizio nagusia. Nola nahi ere, guk egin genituen, batipa markatu genituen, gobernua osatzen dugun ardura guztiok, markatu genituen bederatzi egitasmo estrategiko. Ez nioa danak aipatzera, baina batzuk azpimarratzearen. Lehenengoa, martxan jarri genuen ekonomia suspertzeko plan bat. Berreun milioiko destinoa eman genioan, ekonomikoki berreun milioi, urtero berro eta mar milioi jarri e, ezea e, e, ez, sustapen ekonomikorako. Guretzako importantea zen, enpresa sarearekin harremana lotzea eta estutzea, bat. Bi, importantzia eman genioan baita ere, enpresen sarearekin, harremana estutzearekin, eragile, e, elkarte, zentru, teknologiko ikerketa zentru azkenean, denera amar eragileekin, enpresa eta eragileekin harremana izan dugu, eta babestu diegu kudeak eta honen bidez, eta ekonomia sospatzeko plan horren bidez. Amar mila eragile diferenteri. Emakumeak enpresan eta industrian txertatzeko eta sakontzeko proiektukin jarraitu dugu, eta gure lanaren eskutik, eta zenbait eragileekin elkarlanean, beste beste atzo eguen aspegikoekin ekitaldi bat, bosteun da berrogeita amazazpi enpresa berri sortu dituzte emakumeek gipuzkoan, lau urte hauetan. Fiskalidadea egokitu dugu baita ere, uste genuelako fiskalidadea tresna hon badala baita ere ekonomia suspertzeko, eta berez, apostua enpresen alde eta ekonomiaren e, e, lehiakortasunaren aldekoa izan da integrala gure lurraldean. Gero, erronka baganukan, ondakinen Kudeak eta blokeotik atzeratzea. Eta Jose Nazio eta bere taldeak belarri ekin diote lan horri eta esan beharra daukagu arrotasunez udaberrian ja tratamentu mekaniko biologikoa martxan egongo dela eta udarako zubietako ingurumen gune guztia zentroa martxan egongo dela baita ere errauste plantarekin. Horrekin itxiko dugu kudeaketaren ikuspeditik ondakinen debatea gure lurraldean. Blokeotik atelako dugu beraz. Bideazpik erdu denetunen ikuspeditik, errepiden e, sarea indartzeko alegin oso importantea egin dugu, eta hilabete honetan bertan, martxoan irekiko dugu deskargaoko autobidea. Horrek esan nahi duena da, beasain bergara lotzen dituen errepide horrek, izten duela gipuzkoako bilbilgunea. E, errepide, eh, almena hundiko errepiden azpigitura horren importante hori. Eta horrekin, lortuko duguna da, edozen gipuzkoarek berri, bere herritik, amabos kilometro baino gutxira eukitzea autobide bat edo autopista bat. Horrek ematen dion, indarrarekin lurralde horekarik gipuzkoan. Deba mutrikuko, obrak ere hasi dira martxan, eta seguronez mutriku izan diteke ba, deskonektatuena geneukana errepide ikuspeditik gure lurralde honetan, eta horre ere aurra poso oso importantea hemen dugu lurralde horrekaren ikuspeditik. Eta guzti horrekin, azpiegutura horiek martxan jartzearekin, izu garretzko egin egindu baita ere garraio publikoaren e, zea eskutik, edo garraio publikoa sendotzeko gure lurraldean. Hori delako, etorkiztuna. Errepide zearea martxan daukogula, urrengo orronka da garraio publikoa sendotzea lurraldean. Gizarte politiken arloan, beste apostu bat oso importantea, guretzako funtsezkoa gure, funtsezko, gure aurrekontuaren erdia hartzen duena. Hor, e, gizarte zerbitzuen mapa osatu dugu, zeuden olburuak betetzeko ia zeirunda berrogeita mar plaza berri martxan jarri ditugu, ditugu bai menpekotasuna, desgaitasuna, adingabeak, emakume e, zea, bortizkeria jaso duten emakumean, sare guzti horretan seireun da berro plaza berri jarri ditugu, aurrikusiak baino, hogeita mala gehiago. Eta horrekin, gipuzkoak bere ongizatean eta bere koesioan oso jauzi importantea egindu. De? Sare hori ezartzearekin Guretzako baita ere, importantea zan, eta haren bortizkeria amaitzearekin, gure gizartean bizikidetza indartzea, eta baita ere, kultura demokratiko eta politikoa sakontzea. Eta horretarako, terrorismoaren eta bortizkeriaren biktimei gure babesa eskaini diogu, memoria e, babesteko eta indartzeko urratxak egin ditugu, eta biztanda baita ere, bizikidetza erri herri landu dugu, hogeita iru udalerritan eta gipuzkoaren populza, populazioaren eguneko iruro bostari eragin dio bizikidetza lan zen programak. Eta azkeneko elementua, aipagarrian eratzako da gobernantza honaren estrategia. Guk uste dugu, bai etikaren ikuspeditik, bai gardantasunaren ikuspeditik, eta baita ere parte hartzaren ikuspeditik, funtsezkoa dela gure gobernantza eredua aldatzea. Eta hor, urratxe importantek egin ditugu legaldi honetan. Beraz, guk erritarrei zuhi guztioi eman genizuen itza, bete egin dugu. Markotu genituen helburu nagusiak, bete egin ditugu. Martxan jarri ditugu. Eta Gipuzkoa blokeo egora batetik eta paralisi egora batetik atera egingen du, danan artean atera dugu. Giro sozial eta politikoa hobetu eginda nabarmen Gipuzkoan eta lurraldearen zako etorkizunekoak diran egitasmota proiektuak martxan jarri ditugu. Beraz, etorkizunea enfokatu dugu. Por lo tanto, nosotros hemos dado la palabra, hemos cumplido con la palabra dada a la ciudadanía y a la sociedad del territorio de Gipuzkoa. Hemos materializado proyectos estratégicos que estaban bloqueados. Hemos mejorado sustancialmente el clima social y político en el territorio. Eso es evidente. Y hemos puesto también las bases para asentar el futuro del territorio, para que Guipúzcoa sea un territorio de futuro. Luego, habiendo superado esa situación de parálisis tan importante en el territorio, habiendo situado a Guipúzcoa en clave de futuro, habiéndolo hecho además en colaboración y en cooperación con el conjunto de la ciudadanía, Gipuzkoa hoy es más fuerte en lo social y más fuerte en lo económico. Por lo tanto nosotros hemos cumplido con la palabra dada a la ciudadanía del territorio. Verás, Gipuzkoa bloqueó tic aterat searekin, origuruzako funchesko azan. Gipuzkoa el karlanasha konsearekin, funchesko axiren martxan jartzearekin eta etorkizuna enfokatzearekin, Gipuzkoa blokeo egoratik atera horreki ateratze horrekin, guk orain Gipuzkoa sendoagoa daukagu bai arlo ekonomikoan eta baita ere koesionatuagoa arlo sozialean. Eta beraz, guk Gipuzkoa arrei guztiei jamandako itza bete egin dugu. I es importante, subraiar, kesea etxo. Eh? I intentado resumirlo Todo lo posible. Pero tan importante como lo que se hace es cómo se hace. Y nosotros hemos querido cambiar el modo de hacer política en Guipúzcoa. Y lo hemos hecho fundamentalmente porque somos muy conscientes de que tenemos una crisis política a nivel global muy importante que también impacta en la sociedad del territorio de Guipúzcoa. Manuel Castells habla de la crisis de las democracias occidentales o liberales. Y nosotros no, no estamos aislados de esa, de esa crisis. De hecho, el socio del territorio de Guipúzcoa preguntamos a la gente en 2015 si confiaba en la política y un 75,3% nos dijo que no. Pero tres años más tarde, la respuesta negativa era el del 78,9%, es decir, más de tres puntos y medio más. Luego, el proceso de desconfianza de la sociedad guipuzcoana vasca. Y a también occidental hacia la política se está profundizando. Y pensábamos que el modo de hacer política lo teníamos que transformar, que teníamos que inventar, teníamos que innovar, teníamos que transformar totalmente y reinventar el modo de hacer política y de dirigirnos a la ciudadanía. Porque todavía el proceso de desconfianza de la gente hacia la política se está incrementando. Por eso pusimos en marcha Etorquistener X, porque pensábamos que era muy importante tener un instrumento global, integral del conjunto de la Diputación para conectar con la gente. Y lo hicimos con la intención de abordar los retos de futuro de Guipúzcoa. Y lo hacemos de un modo compartido con la ciudadanía, impulsando una gobernanza colaborativa con la ciudadanía. Y además lo hicimos con la inspiración de que eso lo mejor que se podía hacer era mediante la experimentación activa. Poner en marcha decenas y decenas de experiencias piloto para conectar directamente en la cooperación con la ciudadanía de Guipúzcoa. Un dato, en las diferentes iniciativas de y X, hablamos de reflexiones, experiencias piloto, centros de referencia, investigaciones, iniciativas de internacionalización, iniciativas de sensibilización, han participado más de 33.000 ciudadanos y ciudadanas de Guipúzcoa. Somos un territorio muy pequeño, es una cifra muy relevante. Y Abordamos los nuevos desafíos de futuro que tiene Guipúzcoa. Por ejemplo, el envejecimiento galopante de nuestra población. Por ejemplo, cómo podemos hacer frente a las desigualdades sociales, de género y lingüísticas. Cómo abordamos la competitividad futura de las empresas de Guipúzcoa. Y cómo abordamos también cómo hacemos frente al cambio climático, un proceso cada vez más... más profundo y sangrante. Beraz, jartzen dugu martxan agenda politiko berri bat. Eta agenda politiko hori modu pragmatikoan, praktikoan martxan jartzeko, bi hankan agusi jartzen ditugu. Lehenengoa da, proiektu esperimentalak, eta bigarrengoa daia, ja, proiektu estrategikoak, eta hori lotuta erreferentzia zentruak. Beraz, bi ikuspegi bezala daude. Batek ez dauka espazio fiziko definiturik, besteak bai. Lehenengoari helduta, proiektu esperimentala jarri ditugu dozenaka eta dozenaka. Batzuk daukate lotuta lotura personarekin, personari bideratu daude. Gizarte politikei eta baita ere etorkizuneko erronka importante batzuei personan ikuspegitik. Aipatze harren ejemplo batzuk, esperimentu batzuk, etxean bizi. Gu nahi duguna da, persona nagusiak, zaharrak, bere etxean egotea. Eguneko oro, elarrogeita marrak hori nahi du, bere etxean egotea. Orduan, etxean bizi programak nahi duena da, e, komunidadea aktibatu personak bere etxean egoteko, hiru esperientzi piloto jarri ditugu, errenterian, pasaian eta elgoi barren, eta berreun famili baino gehiagotan dago esperientzi hori martxan. Okay, en casa, adinekoak etxean zaintzeko, zaintzaileak zaintzeko, esperientzi bada. Eh? Zaindua importantea da, baina zaintzailea ere oso importantea da. Hoiek nola zaindu, Lareun pertsona parte hartzen dute proiektu horretan, eta sare bat eraikiko dute, e, euren artean, bakarrik sentitu ez zaintzaileak, bere etxean. Hirugarrengoa gazteon sareran, gazteon sareranek daukan helburua da, foru aldundiaren zaintzapean dauden personak, adingabeak, hoiek gizarteratu lan postu duin baten eskutik. Eta hor, amabi etxe bizitzatutelatu jarri ditugu gazte horiei, e, ja, adingabeak izatetik ja emezortzi, emeretzi urte dituztenak, oiek gizarteratzeko lan duin bat euki ezaten. Beste atal bat, guretzako funtsezkoa, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna gure lurraldean. Erantzunkide sarea jarri dugu martxan, egon dira, hogeita amar esperientzia pilotu gipuzkoako hogeita amar enpresa diferenteetan, oso izahera diferenteko enpresetan, Laun mila persona baina hogeiago egon dira esperientzioetan, enpresa horietako kopurua hori delako, Eta dagoeneko, enpresa batzutan aldaketak egon dira. Nola nahi ere guretzako funtsezkoa da, erantzuki desare hori osatzea, eta hemendik aurrera enpresa batek sartu nahi bali horrelako dinamika batean, esperientzi eta know-how bat horre edukitzea. Sare aktibo horrekin. Enpresa kultura berriare sustatu nahi dugu, eta horretarako jarri dugu martxan, jarri ditugu hogei enpresetan, esperientzia pilotuak, langileen parte hartzea sustatzeko gipuzkoako enpresetan. Mila eta bosteun langileri eragin diena Eta jakintza guzti hori gure deialdietan sartzeko ba, lehenengo pausuak eman ditugu. Nortasun eta kulturaren ikuspeditik urratsak diferenteak eta anitzak izan dira, nik bat azpen nuke oso berritzaia izango dalako eta niretzako inguruan erreferentziazko izango izan dalako. Eta hori da, mezenazkoko dekretu berria, kulturaren eta hogasunen artean elkarlanean burutu dutena. Pizgarriak euneko hogeita ama arte egon daitezke, Eta helburu nagusia da mundu arlo pribatuak sortzailei babesa, babes ekonomikoa ematea. Sorkuntzak eukitzea ekonomikoki inezio berri bat. Hoiek dira proiektuak, esan dezakegu pizka bat, proiektu eksperimentala direnak, proiektu estrategikoak eta referentzi zentruetan berriz beste urrats bat egin dugu, lehena osan dudan bezala zentruak ja eduki fisiko bat edo espazio fisiko bat lantze bidetik. Hemos puesto en marcha, por ejemplo, CIUR, eh, el Centro de Ciberseguridad Industrial de Guipúzcoa. Las obras están en marcha, el equipo está ya designado y trabajando y pensamos que para verano tendremos ya el centro eh, en perfecto en total funcionamiento. Adinberry, el Centro de Envejecimiento Activo del Territorio de Guipúzcoa. La fundación está, eh, está en marcha el grupo de trabajo con su directora están también en marcha. Hemos ya adjudicado el proyecto de construcción y pensamos que en Pasaya Adinberry va a significar una transformación muy importante en la propia regeneración de la bahía de Pasaya, pero también en la puesta en marcha de políticas de envejecimiento saludable, de envejecimiento de activo, conectándolo con el mundo económico y también de conocimiento. Videoc, Tabacalera en Bertan, jarri nahi du martxan laborategi bat ikusentzunezkoak e, ikusentzun euskaraz nagusiki sortzeko. Obrak hasi ziren urtarri lehan, pentsatzen dugu datorren hilean ja zabalik egongo dela, eta lantaldea dagoeneko martx, martxan dago deialdiak ere ba, onartuz. Eta eraikin honetan bertan, baina Prisman, labe gastronomia digitaletzak zentrua daukagu, obrak orain txe bertan hasi dira, eta pentsatzen dugu udako oporretarako dagoeneko martxan egongo dela Baske Community e, laguntzarekin eta elkarlanean. Naturklima, klima aldaketarako institutua ere martxan daukagu, fundazioa osatuta dago, zuzendari ezendatua eta behin betiko bulegoa dauka biramonen. Mobil elektromobilkortasun zentrua guretzako industrialki signifikazioa handia daukana, fundazio sortzeko azkeneko pausoak ematen ari gara, eta pentsatzen dugu 2008 baterako dagoeneko zentrua martxan egongo dela. Beste esfortzu bat eta apostu bat oso importantea, foru gobernuaren eraikin batean, Koldo Mitxelena hain zuzen ere, Koldo Mitxelena kulturune berriaren proiektua, pentsatzen dugu udazken obrak azteko moduan izango garela, eta horrekin, e, Gipuzkoako kulturari ekarpen borobila egingo diogula. Nola nahi ere, nik ez nuke bukatu nahiko errepaso hau, elkarrekin aipatu gabe elkarrekinen helburu nagusia da bazterkeria arriskuan edo bazterkeria egoeran dauden pertsonak gizarteratzea enplegu duin baten eskutik. Zoritzarrez gaur eduki dugun berria da etxe batean sute, batean okupa giro batean pertsona bat hil sortatu dela Gipuzkoan. eta egoera dramatiko horrek agrian uzten du zeindan Gipuzkoan daukagun errealitatea. Ogeita magoz mila pertsona pobrezia egoran dauzkagu, gipuzkoan, eta arriskuan pobrezian erortzeko eta bazterkian erortzeko dauzkagu milaka eta milaka. Guzti horien zako, funtsezkoa da edukitza estrategia bat eta elkarrekinak ematen du estrategia hori. Irur hogeita mar eragile baino gehiago implikatu dira maila diferentetan. Erakundeetan lanbide hasi, foru aldundia, garapen agentziak, irugarren sektoreko entidadeak, ezkuntza mundua, enpresak azkenean Gipuzkoa osoak sare bata antolatzea eta estrukturatzea bazterkeria arriskuan dauden personak gizarteratzeko. Horrek debate handia zabaltzen ditu. Badakigune honetan nola dagoen populismoa eta xenofobia martxan. Gure tresna nagusia lurralde bezala populismo xenofobari aurre egiteko da elkarrekin. Hori da guk oinarri oinarrian daukagun konbentzimentua. Por lo tanto, estamos hablando de que hemos dado la palabra al territorio de Guipúzcoa, lo dimos en su momento, de que en diferentes aspectos íbamos a avanzar. Desde la perspectiva del empleo, la mejora ha sido evidente. En este momento, rondamos el 8% de, de, de paro en el territorio de Guipúzcoa. En índices como el Gini, que mide la desigualdad de los diferentes territorios y países del mundo, el territorio de Guipúzcoa ha avanzado, ha mejorado en un punto estos últimos tres, cuatro años. Luego tenemos un territorio menos desigual de lo que teníamos a principios de la legislatura. Y a mí es un dato que me hace una especial ilusión. Hemos puesto en marcha, por lo tanto, procesos de colaboración, de cooperación con la ciudadanía. Hemos puesto en marcha proyectos estratégicos y también abordamos el futuro de un modo eh, integral. zer etorriko dan, erabakiko dute. Baina, gipuzkoak une honetan badauka tresna bat, elkarlana gauzatzeko, etorkizuna enfokatzeko modu egokian. Eta horrek esan nahi duena da, zuek ordezkatze dituzuen eragile guztiek, eta atzean dituzuen milaka eta milaka personak, integratu ditugula, prozesu batean, elkarrekin gipuzkoa indartzeko. Sozialki eta ekonomikoki. Eta horregatik da horren importantea kontu ematea, ikusten dugulako atzera begiratzea importantea dela ebaluatzeko, zer egin dugun esateko, baina hori bezain importantea eta esango nuke asko zere importantea goneratzeko, da etorkiztuna elkarrekin behar da bezala enfokatzea. Horregatik, berriro diot, guretzako, talde osoarentzako, horrentzako, satisfakzio hori da oinarrian daukaguna. Erritarrei emandako hitza bete dugu, eta elkarrekin etorkizuna eraikiko dugu. Eskarrik asko.